izenburu horien esan nahia da, ereiten ari gara. Gero, beranduago itzen dingo dut proiektu batetaz deitzen dudana microglots edo mikroglotak. Hortarako ez daukat esteka bat, baina gehiago jakin nahi izan ez gero, niri galdetu. Eta niri galdetzeko, hor ematen dizuet nire korreo elektronikoaren bidean. Azkenik, lasai ezin badezue hau dena apuntatu eta rapatu orain, ze PowerPoint hau linean dago, gero berriro emango dizuet esteka, baina nire webgunean hor aurkitu dezakezue PowerPoint honen kopia, eta hor barruan sartuta daude esteka guztia. Beraz, gaurko egitera hauan, ondako hau da, 6 puntu ditut. Lehenengoa izango da, ideien zaparrada edo brainstorming bat, horrekin hasiko gera, gero hitz egingo dizuet lehenka hizkuntzari buruz, edo hizkuntzari buruz, eta berpizteko ahalegini buruz, eta azkenik mikroglot delako ekimen honi buruz. Gero saiatuko naiz tarte bat uzten eztabaida pixka bat ukitzeko hemen, eta azkenik bukatzeko ikastarotxoa, minutu batzuk. Beraz, hasten gera brainstormingarekin, eta hemen jarri nahi dizuet lan bat, eta eskatuko dizuet binaka edo irunaka taldetan jartzeko, 5 edo 10 minututan, emango dizuetan gaia zitzaiteko. Orduan, hau da gaia. Demagun hizkuntza bat, hizkuntza hori inork ez dakit egiten. Hizkuntza horretako idatzizko dokumentazio pixka bat dago, baina gutxi. Baina, beste aldetik, hizkuntza hori zeukan komunitatea bizirik dirau, eta beren notasunek etnikoaren kontzientzia mantentzen dute. Gainera, talde indigena hori dagoen estatuko hezkuntza sailak, gobernuko hezkuntza sailak, esaten du, bultzatu nahi duela hizkuntza hau, hizkuntza honen bere eskurapena. Eta, hori ez da bakarrik maila ofizialetan, ze baita ere badaude zale batzuk, pertsona batzuk, interesarekin, zerbait egiteko hizkuntza horren alde. Haietako batzuk medio sozialetan antolatuta daude adibidez Facebook talde batean. Orduan, hori da, egoera bat, kuadro bat, orduan, nire galdera da, edo nire proposamena da, zuek, binaka edo irunaka, bilatzea, hizkuntza hori berpizteko estrategiarik onena zein izango ditzake. Zer egin liteke. Bai, aurrera.